Egunon, bideo honetan enplegagarritasunerako ibilbide pertsonala bat moduluaren kurrikuluma aztertuko dugu. Dakizuenez, kurrikulumak ikasleek lortu beharrekoa ezartzen du, eta irakasleon jarduerarako abiapuntua da. Hortik aurrera, zuek egin beharko duzue urtero bezala, ikasleekin landuko duzuen programazioa. Gure erkidegoko kurrikulumera nola heldu garen azaltzeko, legedia aipatu behar dugu halabeharrez. Alde batetik, 3/2022 lege organikoa, martxoaren 31koa, lanbide heziketa antolatu eta integratzeari buruzkoa. Lege honen helburuak bete ahal izateko modulu berriak ezartzeaz gain, FOL eta IE moduluak berritu egiten dira. Enplegagarritasunerako ibilbide pertsonala bat eta enplegagarritasunerako ibilbide pertsonala 2. Lege hori garatzeko, 6/9/2023 errege dekretua, uztailaren 18koa, lanbide heziketako sistemaren antolamendua garatzen duena argitaratu zen. Errege dekretu honetan, enplegagarritasunerako ibilbide pertsonala bat moduluaren oinarrizko kurrikuluma ezartzen da. Erdi mailako eta goi mailako zikloetarako. Bertan, 5 ikaskuntza emaitza agertzen dira, bakoitza bere ebaluazio irizpideekin. Modulu honek izan behar dituen ordu minimoak ere ezartzen dira bertan. 50 hain zuzen. Hortik abiatuta, lanbide heziketako etorkizuneko ikaskuntzen Euskal Institutuan lanean jarri ginen. FOLeko irakasle aditu talde batekin. Ministerioak estatu osorako ezarritako minimoak garatu eta gurea egokitu dugu kurrikulum osatua. Eskuragarri daukazuen kurrikulum dokumentuaren egitura, hau da, ikaskuntzaren emaitzak, bakoitza bere ebaluazio irizpideekin, eduki multzoak, bakoitza bere ikaskuntzen emaitzari lotuta, sekuentziazioa eta ikasteko eta ebaluatzeko funtsezko jarduerak. Ikaskuntzaren emaitzak ikasleek lortu beharrekoa adierazten dute. Hauek dira kurrikulumaren ardatza. Ebaluazio irizpideek ikaskuntzaren emaitza lortu den eta zein neurritan lortu den egiaztatzeko balio dute. Ikaskuntzaren emaitza bakoitzari lotuta eduki multzo bat daukagu. Eduki hauek zuok diseinatuko dituzuen jardueretan landu beharko dira, dagokien ikaskuntzaren emaitza lortu ahal izateko. Honaino derrigorrezkoa dena. Hortik aurrera dagoena, sekuentziazioa eta ikasteko eta ebaluatzeko funtsezko jarduera atalak gomendioak dira. Sekuentziazioan, moduloa lantzeko orden logiko bat planteatzen da. Ikastetxean erabiliko duzuen metodologiaren arabera, hemen planteatzen denera gehiago edo gutxiago hurbilduko zarete. Modu berean, ikasteko eta ebaluatzeko funtsezko jarduerak ere gomendioak dira. Ikaskuntzaren emaitzak lortzeko zentzuzkoak diren ekintzak planteatzen dira azken atal honetan. Lehengo laneko prestakuntza eta orientabidea modulua ordezten du modulu berri honek. Argi eduki behar duguna da, IP bat ez dala FOL. Aldaketari nabarmenena ikasle bakoitzaren autoorientazioa eta bere ibilbide pertsonala sortzeko gaitasunak lortzea dela modulo honen helburua. Beste edukiak alde batera utzi gabe, naiz eta sakontasunean zerbait murriztu. Gure erkidegorako garatu dugun modulo berria, FOLek zituen 89 edo 105 orduetatik 120 ordutara pasatzea erabaki da. Proposatzen diren helburu guztiak modu egokian landu ahal izateko handitu da ordu kopurua. Modulu berri honek 5 ikaskuntza emaitza ditu eta 3 atal nagusitan banatzen dira hauek. Lehenengo, lan orientazioa eta bizialdi osoko ikaskuntza daukagu. Lehenengo, 4. eta 5. ikaskuntza emaitzak atal honekin lotuta daude. Laneko arriskuen prebentzioa, atal hau 2. ikaskuntza emaitzari dagokio, eta azkenik lan zuzenbidea, 3. ikaskuntza emaitzari lotuta dagoena. Ikaslearen autoorientazio eta ibilbide pertsonalaz gain, aurreko OCDE zaharretan agertzen ez diren ebaluazio irizpide eta eduki berri batzuk ere sartu dira. Hauek, euskararen normalkuntza eta berdintasunaren sustapenarekin lotuta daude. Oinarrizko kurrikulum diseinua dekretuan publikatzeko prozesuan, hizkuntza normalkuntza eta emakundetik egindako ekarpenak jasota gelditzeko egin dugu.
Batzuk ezagutuko dituzu ebaluazio irizpide berri hauek eta hauei lotutako edukiak. 2017tik aurrera argitaratutako titulu berrietan agertzen baitira. Baina orain, modulu berri honetan sartu ditugu eta titulu guztitan laundu beharko dira. Esan beharra dago, kurrikulum hau behin betikotzat hartzen dugula, baina oraindik aldaketa txikiak egon daitezkela dekretuan argitaratu arte. Eskerrik asko.